2023ko uztailaren bata, Euskaldunon egutegian gorriz markatutako data da. Urte askoko borrekaren ostean, Frantziako turra Euskal Lurretatik irtengo da. Horren berezia den ekimenen aurrean, Izerrik Patzetanen lan berezi bat egin dugu. Zer aurkituko dute bertan gure zaleek, Jon? Gure txirrindularien garaipin mitikonak, gure afizioaren garrantzia, edota etapa honek nolakoak izango diren azalduko ditugu. Zehar Euskaldunak Frantziako turrean lortutakoa goraipagarria da. 1957 urtean Roger Lapevie baionatarrak sailkapen orokorra irabazi zuen. 1974 urtean ordea Txomin Perurenak mendiko sailkapena irabazi zuen. Horretaz gain, hainbat eta hainbat etapak irabazi dituzte. Marino Lejarreta, Fede Txabe edota Julian Gorospe 1986 urtean zaintetiene. Garaipen ederra izan zen ura, baina inork ez du egun ura hain ondo azalduko protagonista berak baino. Eskapada baten bitartez irabazi nauen etapa, azkeneko igoeran horretorri zean nore bila bai eskaladore, bai Lutxo Herrera, bai horre korredor honak, baina alande guztia lortu nahi irabazi eta garaipen handiz izan. 80. hamarkadan Euskaldunek goia jo zuten. Miguel Indurainek 5 aldiz jarraian irabazi zuen Frantziako turreko sailkapen orokorra eta Abraham Olano munduko txapeldun bilakatu zen 1985ean. Ordurako Euskaltel Euskadi talde euskalduna abian zegoen jada eta lan handiaren ostean 2001ean Frantziako turrera joateko gonbidapena jaso zuten. Hala ere, urte batzuk arinau beste euskaldun batek historia egin zuen. David Etxebarriak 1989ko turrean 2 etapa irabazi zituen. Horietako lehenengoa Saint-Flourren izan zen, ihesaldi luze baten ostean. Que David Etxebarria empieza ya a recibir los aplausos del público porque se va a proclamar aquí en Saint-Flour, donde el Tour de Francia llega por primera vez, vencedor de la etapa del macizo central del Tour de Francia. Aplausos para David Etxebarria, enhorabuena. Beste eskapada bat egon zan, beste 20 korredore sartu ginen eta azkeneko kilometrotan arazo asko egon ziren. Nik arazo bat bota noaen 20 kilometro falta, helmugarra falta, ondino falta ziren. Eta bakarrik gelditzu nintzen, nire asmo ezen beste korredore batekin jueti ezta, baina bakarrik gelditzu nintzen eta ja ikusi naben nire objektibue ja hori izan zala, bakarrik juetie, topera juetie, atzetik beste 3 korredore etortzi ziren eta topera azkeneko 20 kilometruek. Gogoratzen naz azkeneko kilometruek gogorra zala eta etortzen zaizu burura dana ezta, lelekotaz zaila da turrera juetie eta garaipen bat lotzie buruan ez da sartzen eta geroan etzen za eta posgarri izugarri izaten da ezta. Garaipen hori gutxi izango balitz ere, 4 egun beranduago Pauen lorpena errepikatu zuen. Etxebarria, Alessandro Vinokurov, desde muy lejos David, Alberto Eli es el más peligroso yo creo, Carlos Contreras también lo intenta, Alberto Eli es el más peligroso, pero David tiene que ser el más fuerte, David, ganó David Etxebarria, Eli Contreras, segundo. Eskapada luze baten, ero haundi baten sartu nintzen, Turmaleta igoten 3 bakarrik gelditzu ginen, eta handik joen ginen Zulorrera, Tonko Felietanik, 3 bakarrik, eta gero atzetik bataia egon zan, Armstrong harine ipini zan, gelditzu ziren 15 korredore, atzetik etorri ziren eta atrapa egin ginen guri, eta hortik beste eskapa bat egin zan, eta azkenien 10 korredorek heldu gintzen paura, nik izan nintzen azkarrena. Gainera, garaipen bat lortu naben 4 egun aurre hau, eta horregaitik sensazioa desberdin esaten die,
ez duzu presiorik eta horregaitik errezaue da garaipen bat lortzi ez da. 1983 urtea urte historikoa izan zen txirrindulari zalentzak. Izan ere, urte haretan sortu zen Euskaltel Euskadi taldea. 84. urtean errepidean debutatu bazuten ere urte bat arinago eman ziren lehen pausuak. 2001. urtean aurrera pausu asko eman ondoren Frantziako Turreko irtera negota lortu zuen taldeak. Urtea historikoa izan zen zalentzako. Eta guk erantzun egin genuen, izan ere Frantziako errepide guztiak kolore laranjaz koloreztatu genituen. Etxoko talde bazen, Euskal Herriko talde bazen, momentu enten apala, baina, bueno, gorantxa zijoala. Baina Lelekotaz ekipo txikixe izan zen. Laizekak hasi zen garaipen bat lortzien Vuelta Espainian, baina organizazioa ekipo txiki moduen izan zen, eta hasi ginen handik gerotaz hasi ginen ekipoe nausixe izatien eta objektibo desberdinek ukitie, hori importante izan zen, objektiboek haundixe hauek izatie, geroke taldie gorantza joen zen, ez da. Bueno, bertako taldie, bertako korredoriek, bertako taldie. Eta pixkanaka, bueno, taldiek lehenengotan esaban ukin aukera asko karrera garrantzitsu korritzeko. Eta, bueno, bertako karrerak, Portugaleko karrerak, Portugalak gute gintzen zen, zean eukera ukitek ginen korritzeko. Eta gero, bueno, pixkanaka frantzire buelta txikizetara ukin ginen inbitiapena eta ara gute gintzen zen. Da, bueno, azkein lortu ginen, geure garaipenakin eta geure korredore garrantzitsu ginen zen eta lortu dute ginen zen karrera oso honeak irabaztie eta lortu ginen Turrea inbitiapenen bitarte juti. Lehen esan moduan, 2001an Euskaltel Euskadik Frantziako Turrera joateko gonbidapena jaso zuen, eta bertan gertatutakoa ez dugu inoiz ahaztuko. Roberto Laizekak Luzardieneko etapa irabazi zuen, eta bertan bizitakoa izugarria izan zen. De kilómetros va a ganar el conjunto Euskaltel Euskadi una etapa en el Tour de Francia en el año de su debut. En Plató de Bonascre, ayer un poco sufriendo, ahí ya besando a todos los aficionados que le han apoyado durante la subida. Y su tercer gran triunfo. Ha ganado 2 etapas en la vuelta y gana la etapa del Tour de Francia, Roberto, bravo. Un aplauso para Roberto Laiseca, ganador en Luzardiden. Un día muy grande para él y para todo su equipo y para toda la afición vasca que se ha acercado aquí al Tour de Francia y para todos. Izugarriak, gaina horitzen Laisekaren garaipenean, ni egun horretan turmaleten aurreko mendatean nengoen eta ni oroitzen dut jendea negarrez, pozez. Eta hori daukat irudi hori hiltzatuik hemen buruan oroitzen ez pasatzela Turra eta taberna batera joan ginen ikustea eta jende guztia ikusten denak, da gaina adertzen dana Euskalteleko kamiseta naranjaz betetako taberna bat. Eta jendea emozionatuik eta gustora eta ospatzen eta ezin sinetxi eta Emozion dize, Tur baten nolango garaipen bat eta Luzardiden Euskal Herriko gizienak egon ziren banderakin, denak animatzen taldie eta joan nintzen da, nirekin orduan Ardaz etorri zen eta esaban sinistu egiten zen bat laguntasun egin genuen eta gero holango garaipen bat lortzi, ez da? Goiko garaipen bat eta zelan irazea Laisekak, azkenien batan eman da, beren bile jute ziren kordeak eta ezin harrapatu eta lortu zaban, horregatik ustot maila handiko etapa bat izan zala eta lortu zela. Egun hartan berak ezagozten Kriston hankak zeukala, nik pelotoien joan nintzen eta esan nion Kriston hanka dekozuz, baina aurretik hoi korredore doi ez, 2 minutokin, gainera Turrien olako eskapada hartzi oso zaila da. Lehen esan dudan moduen objektiboek Euskaltelien nausixek izan ziren, orduen egin ginuna izan zen, Robertok hanka hona dekoz,
biherrain biu, eskapada atrapau, eta gero aber zer gertatzen dan. Ni gogoratzen naz azkeneko igoeran Luzardi denen iguela 5 minutora heldu nintzen, eta afizioa guztiek esaten Robertok irabazia bela, eta niretzako pozgarria izin zen, ezta? Gainera, ez izatie bakarrik Euskaltelek Robertok izen da, ze leleko urtetan berak izin zen bakarrak gelditze zena, leleko urte hasi zen ekipu ez da, eta horregaitik ni uste ondino jentie gogoratzen dugu olako garaipen bat ez da. Garren urtean ordea, Iban Maiok Roberto Laisekak eindakoa errepikatu zuen, eta Alpe d'Huez mendate historikoan irabazi zuen. Saborea ahí el triunfo, bravo Iván, girando hacia tu coche también, le queda ahí esa recta, girar hacia la izquierda, la sonrisa ya en el rostro del corredor del conjunto Euskaltel-Euskadi. Al fondo el coche con Julián Gorospe, con Miguel Madariaga, el manager del equipo. La sonrisa, los brazos abiertos y una nueva victoria importantísima en el palmarés de este corredor que hace como que no se lo cree, pero yo creo que él sabe que tiene muchísimo futuro en las piernas. Que le da igual perder 10 segundos en estos últimos tramos, quiere disfrutar de este momento. Bravo Iván, victoria en Alpe d'Huez, entra en la historia ya del... Nabaritzen nuen, sentsazio zonan neukana. Urrengo etapan hori Alpe d'Huez bukatzen zen, ugertzen nuen Galibier lehenago, eta gero beste Port Telegraf ere bai, eta beste portu batzuk ere hasieran, eta hasi ginen topera, gogatzen dut bero ikaragarri egin zuela, eta hasi ginela, gero gainun Galibier, eta gazenean bajatu genuen, eta gazenean hasi ginen igotzen Alpe d'Huez. Alpe d'Huez hasi ginen azpitik, hasi zen astroneko taldea oso azkar, gogatzen dut. Nik hasi nintxera magos lehenegotan, baina hasi zen Beltran eta Rubiera hasi zen topera, oso azkar hasi zen, eta gatu ginen dena justu atxera, da nizan nuen jolin, baina sentsazioa dauzkat, eta hemen geratu naiz. Eta zenean izan zen, kilometro erdiko asunto bat, ikustetan telebistan zela hasi zen topera, bazkenan gero geratu zen, niko batxenaz nik atxetik aurrera joan nintzela, eta oso beritatzen zen, gero belokire sartu zen, berak ere erasoa joan zuen, rapotu zuen astron, eta gero ni joan nintzen, erasoa joten 7 kilometrotara helmugara falta zela. Izan zen oso azkar hasi ginen igoten eta oso hunkigarria izan zen, bai. Ogatzen az, 7 kilometrora eraso jo nuela eta, izatez urruti da, baina aukera ikusi nuen, hasi zen portua igotzen, oso azkar hasi ginela, ikusi nuen nire aukera hori zela, ja hor gatxe ginen Beloki, Hamilton eta Astron uste dut. Eraz egin zuen berlana eta bakarretan nik, ez da hor momentu hortan Beloki errapotu zuenean Astronek, nik erasoa jo nuen eta ikusi nuen digo, 7 ondekarren. Nuen ezagutzen era Alpe d'Huez, nuen inoiz igon, ez era entrenatzen, eta banekien nuen telebistan ikustaba, kurba zeukala eta gorra zela, ikusi nuen nire aukera ja 2 kilometro helmugara altxerakoan, ja kotxea atxetik heldu zen, beste jente zegoen ez nuen zer entzuten ere, eta Julian agertu zen, eta zasean minuto eta erdi ja nokala binoko erefen alde, eta orduen ikusi nuen ja helmugara aldu nintzela, eta etapa nire zango zala, orduan ikusi nuen irabaziko nuela, eta ja postasun handi bat, ja nuen zer sentitzen, ja emozioekin, eta azkenean zan emozio ikaragarria. Iban epe bai hor eta Dauphineen eta lortu zaban gauza asko egitea, Dauphineen bete kontrarreloa Astron bate irabazi zion. Eta borre ziren, gogoatzen duzu, barrun zauz, eta ez duzu pentsatan horrek gauza lortzeko aukera ukingo du, baina azken baten lortu ginu zen, eta egote zara nien, izan da, pazientze lasaitasun ez egote zara, baina barrutik deguzun postasun handile, zorrek gauzak ez dira egunero lortzen. Jakin dakizuenez, Euskal Herriak goi-mailako txirrindulari asko ditu. Horren, errudun nagusienetariko bat, inongo dudarik gabe, Harrobia da.
txirrindulari horiek gazte-gaztetatik gure inguruko lasterketetan lehiatu dute. Gainera, amateur mailan ere Espainiar estatuko egutegirik onena daukagu. Horren adibide da Espainiar estatuko txirrindulari guztiak onenak ona etortzen direla lehiatzen. Arrobiak goimedako txirrindulari horiek izateko daukan garrantzia eta arrobiaren gakoak zeintzuk diren profesional izandakoak zein gaur egun profesionalak direnek kontatuko dizkigute. Pasinu, azkenien zu juten za edozein karreretara kanpora eta ikurrina leku guztietan egoten da, eta hori izaten dau afizio dau sartute, pasinu hori barruen sartute dagoela, ezta? Esango nuke, berton antolatzen diren lasterketa kopuruak gazte mailetan, eta gero kultura, dagoen kultura, ez? Bai ez gazte mailen aldetik, baizik eta helduak, guraso izan daitezkenak, eta ezkenen beraiek bultzatzen dutelako bai aurrei eta gaztei mundu honetan sartzea, eta gero talde txikiak, dudarik gabe, juvenil mailan, kadete mailan eta gazte mailan dauden talde guztiak, hemen inguruetakoak, Gipuzkoa, Nafarroa, Araba eta Bizkaiakoak, nik uste dut lan izugarri egiten dutela, eta egin izan dutela, eta horiek daukaten nik uste dut erre guztiak. Gero goran profesional mailan dauden txirrindulariak, beti anekdotiko bezala jarriko nuke, zergatik irudi bat bezala, baina hor gelituko zen. Ezkenean benetan blokea eta indarra egiten duena azpian dagoen guztia da, eta horiek gabe ez da ezer, ez litzateke zer aterako. 83. eta 84. urte horietan euskaltzaleek postasuna sentitzen bazuten ere, 2012. urtean txanponaren beste aldea ezagutzea tokatu zitzaien. Izan ere, urte horretan, etzeko taldeak Euskaltel Euskadik arazo ekonomikoak izan zituen, eta ez zuen babesle nagusirik aurkitzen. Horiela eta taldeak profesional maila usteko erabakia hartu behar izan zuen, eta gu, zaleok, etzeko talderik gabe geratu ginen. Talde handia zen, talde handia. Euskaltel talde handia zen, eta nik nire aurreneko urteak izan ziren, 4 urte egin nituen, eta pena ematen dizu, zergatik, gero hortik mugitu izan naiz beste talde batzuetan, eta esaten dizu, guk hor neukana ere, hau horrelakoa zen, edo eta gehiago ere bai, eta oso, hori izan duten bezala, gauza on bat bezala oroitzen dut, eta bestetik ere bai, pena ere ematen du, ez? Batez ere maila horretako talde bat ez izatek edo eduki genuena galtzeak dakarrena, baina gaizki ikusina, batez be, bertako talde bat dago nien, bertako korde horiek eukiten da aukera pasatzeko, bertako bakarrik egoten gitzen taldien, bertan formaiko korredoriak, formatoikoak, eta hori zukite gaztiek eta afezio mailako hori espilu bezala hori taldie oso Euskal Herrizentzako eta Euskal Herriko txirrindulezentzako batzerapen handizik izan. Taldiek urte asko egotie zaila izaten da, gainera txirrindularia asko aldatu da. Nik hasi nintzenien Euskaltelien izen zan bat taldie 6-8 milioiko taldie, oin ikuste baduzuz 20 milioiko taldie eta aurrien ezagoten, ezta. Eta momentu hartan egon zen aldaketa hori, ezta. 6-7 milioi nahiko ondo egon zen ekipoe, baina gehiago 10-15 milioiko presupuestu ekin biharra Euskaltelek Euskadin ez dago enpresa batek oleko presupuestuek eroteko moduen, ezta. Etxeko talderik gabe geratu ginen, baina hala ere zaleak Frantziako gailurretara hurbiltzen jarraitu zuten.
Hortik dator laranjaren fama ona. Errepideak oraindik kolore laranjaz jarraitzen zuten. Eta afizio edo mugimendu hori nola bizi zuten pelotoi barrutik kontatuko digute urte horietan zein arinagokoetan errepidetan zebiltzan txirrindulari horiek. Talde hori egin zuena izan zen, adibidez, afizio bat dana batu, ezta? Batu, azkenean zuk izan zindezken Indurain, ez dakit zer, animatu guztiei, baina igual korredore batena edo beste batena, baina talde Euskaltel egin zuena izan zen, Euskal Herriko masa guzti hori batu, eta azkenean talde batekin identifikatu, ezta? Azkenean zuk azari izan korredore honena edo arena, baina egin zuena zen masa bat sortu eta azkenean talde bat aukitea, segitxoko talde bat aukitzea, ezta? Taldeko korredore bat izatie ikusgarri izen zen. Guretzat buruan eukingo du beti zelan horrek afizionuek ikustea bezan txirrindulariek taldeko txirrindularisek, ezta? Bai, azkenien ziklismoak dekon berezitasun bat da, igual hori, ez? Azkenien ez da izaten komunena talde bat, konkretu baten jarraitzaileek egotiez. Azkenien, taldiek izenak aldatzen doaz urtero, patrozinatzaileek aldatzen, eta igual ez dago atzetik bez herrialde baten pertenentzi sentsazio hori, orduan, gehiago izaten da ikusliek txirrindulari konkretuak jarraitzie edo orokorrien danak, ez? Baina, marea naranja bai bada ziklismo barruen movimentu berezi bat, azkenien talde bat jarraitzen deu eta gauzak egiteko modu bat eta ziklismo ulertzeko modu berezi bat, eta nik uste horregaitik garela bakarrak. Bai karrera guztietara jutek intzen karrera guztietara, jentie jarratzaile guztiek egote ziren taldeen onduen eta taldei laguntzen. Eta ikuste zen, ez bakarrik hemen, mundu guztien sustote gelditzen ziren, zenbat jente bilatzen zen mendiko etapetan horrek koloreekin. Deza eta bien, haber zelan lortu leken hain beste jente laguntza talde bate laguntzeko, ezta? Eta hori egiz esan da mundu guztiko komenta izan zen horre urteetan. Eta gauza izugarria, etxeko hainbeste euskaldun eta ez da euskaldunak bakarrik, euskaldunak kolore batekoak. Eta horrek gauza, ez dakit nola esan, gauza izugarria da hori eta hori urte horietan antzegoen, ni ikusle bezala umetan ere horrela ibilitakoa naiz gainera, eta gero txirrindulari bezala ere tokatu zitzaidan hori jasotzea, ez? Eta ikaragarria. Hau izan da dena, Izerri Patzetanek zuentzako, zalentzako prestatu duen dokumental honetan
Zerez, dokumental honi like eman, gure kanalean Izerri Patzetanen arpidetu, eta ahal izan ezkero zabaldu ezazue zuen inguruan. Guretzako oso lagungarria izango da eta.